San Juango errekan arraun egin zuen Patxi Leonek. Gaur egun Deustoko Unibertsitateko irakaslea da. Arraunlarien lesiorik ohikoenak ikertzeariekin eta kontu batek biziki harritu zuen. Ikusi genuen nola sorbaldetan, emakumezkotan lesio gehiago atatzen zian, eta horre pixkat atentzioa ditu zigun, eta hortik hasi ginen tiraka pixkat. Ari horri tiraka arraunlarien keinuen azterketa biomekanikoa burutu zuen, ergometroan eta traineruan. Ikuste zen, nola ontzia tripulazio guzia barruan egon da, ontzia harinagoa zinez neskak, gorago gehatzen zenez, ura hartu alizateko gorago enbartuten. Eta hortxe atera zuen ondorio argia. Ikustegu, bankomobilei jarraituta pixkat ere bai, ontzia beha momentu baten evoluzionatu dula gizonezkoentzako, eta emakumeen kasun ikustea ez dagoela egokituta. Materialaren egokitzapen hori eginda beste kirol askotan. Atletismoan baietan, jaurtik eta kiroletan jabalinak eta egokitu india, eskubaloian baloia egokitun da zeatik. Antropometrikoki eta ezaugarri desberdina ditugu. Orduan, ideala izango litzateke ontzi bat eraikitza emakumeen ezaugarrietara egokituko litzakena. Eta kaldera bat ere uzten du, beste kirolekin alderaketa egin ondoren. Eta gero ja distantziana beste polemika bat izango litzake, ez? Maratoiak eta edozein ultra eta edozein errendimenduekin lotuak edozein kirol egiteko, eta gaina demostratu da resistentzia handikotan esateako emakumeek hobeto garatzea dela, eta arraunketan erdian gaudela, ez?